mila esker, etorritako guztiakeri eta baita ere, arkupetan parte hartu duten pertsona guztiakeri. Bai gazte eta bai heldu. Gaurkoan, ondo dakigunez, Unai Emeri Etxegoien jauna hementxe dugu gurekin eta herriko urrezko insignia jarriko diogu. Oraintxe ongi etorria emango dut, hemen zaudeten guztiakeri noski, bereziki Unairi eta Itxekoakeri. Irungo alkatea dugun Jose Antonio Santanori, ere bai. Urrezko insigniaren jabe diren pertsonen artean gaur hemen gurekin direnei, aurreko alkate jaunari ere bai, Aitor Kerejetari, eta herritar eta lagun guztiakeri. Como decía, el acto que hemos pensado para hoy ha empezado ya en los Arcupes, evidentemente, con el Agurra. Y además quiero agradecer a todas las personas que han participado allí y a todas las que van a participar aquí también. Y tendremos, digamos, el acto también protocolario. Unai Emeri Etxegoieni Hondarribiko urrezko insignia jartzia da, aipatu duan bezala, gaurko helburua. Normalian, jaien hasiera ofizialarekin batera, eginketu dugun ekitaldia, gaur, azaroak 19, egitea erabaki dugu, besteak beste, goi mailako entrenatzaile baten lan bizitza eta bizimodua, irailaren 7 uztartzea ezinezkoa gertatu zaigunez, futboleko mundu txapelketak horretarako era eman digulako. Ilusio eta goxotasun berarekin egingo dugula ziur nago. Horretan, inalak egingo ditugu behintzat. Urrezko insignia eskaintzia gure herritarrakeri aitorpena egitea da. Ohore egitea da. Eta aldi berean gure hurbiltasuna agertzea da. Gure herritarrak erdigunean jartzeko modu bikaina da eta herritarrekiko gure lotura indartzeko modu aparta eraberean. Egia da, eta Unai gogoratuko da, 2021ko ekainaren 18an, Unaikin eta Itxekoekin, hemen bertan elkartu ginela zorionak emateko UEFA Europa League 4. aldiz irabazi berria zelako. Eta orduan aipatu genuen moduan, inork inoiz lortu gabeko balentria lortu zuelako. Nion egun horretan, Unai, agindu nizun, bizi izan dugun pandemia latz hori pasatzean, Itxeko ez gain, herritarren goxotasuna jasotzeko aitortza ekitaldi bat antolatuko genuela. Bukatu da pandemia, tailatu da eguna. Ta nik bi hitz aipatu nahi nituzke, eta gehiagiz luzatzeatik. Bat, kirola, begien bistakoa da. Gaur, goi mailako kirol merezimendua aitortzen dugunean, besteak beste, etenik gabeko lana, hobetzeko eta berritzeko gaitasuna, gidaritza, bikaintasuna, arrakasta, nabarmentzen dugu. Eta hoien guztien jabe zera, Unai. Eta kirola aipatzen dugunean, bizi izandako esperientziak etortzen zaizkigu gogora gutako askori. Eta zuri ere hala etortzen zaizkizula ziur nago. Xetasunen bat aipatu nahi nuke frogatzeko. Gure zaharrek esate duten bizala, zaizkitik heldu dizu zuri kirola, Unai. Alegia, itxetik datorkizula. Emeri eta kirola bat eginak dire aspalditik denak dakigunez. Hondarribiko futbol elkartearekin anaiek izantako harremana aipatu nahi nuke lehenbizi, eta zuen aitak eta osaba, Juanitok eta Romanek, futbolean izan duten ibilbidea ez da nolo nahiko izan, ez da zuen Aiton Antoniok, Real Unión Historikoaren atezain mitikoak izandako ere. Eta nola nahiko ez den bizala, Etxegoien abizenak kirolarekin duen harremana ere. Badakitatzera joanta, garai bateko futbolaria ipagarriak izan zirela etxegoientarren artean. Gaurkoan, Amelik,
Ameli, hori, zuek esan, zuen amak, kirolarekin duen harremana ere goraipatu nahi nuke. Izan ere, hondartzan ibiltzen den bizala, ibiltzia ere, inbidia emateko modukoa da. Pentsa, telebistan ere ikusia dugu, ur fresko-freskotan aurkezle gazte bateri igerik erakusten. Bigarren hitza da, hondarbilarekin duzun lotura. Norberaren jaioterriarekiko lotura modu askotara bizi ohi dugu pertsonek. Eta begien bistakoa da, modu horiek guztiak zilegiak direla. Besteak beste, norberaren esperientziaren araberako izanketu delako harreman hori. Minon neri, unai, ez zait sekulan antziko, joan den San Pedro egunean, Rio Bidasoa hotelian, elkarrekin egon ginenean, hondarbilarekiko duzun loturaz esantakoak. Minon, hoiek gure artean geldituko dire. Eta nik minon, askoz ere modu ederragoan adierazitako ideia bat, Mikel Laboak kantu ederrian ematen duen Joseba Sarriunendiaren olerki ezagunaren bidez adieraziko dut. Neke sustendu bere sorterria sustraiak handituenak. Neke sustendu bere lurra, zuaitzak, espada abaildu eta oholetan. Ez du niniak begila uzten, espada, erroi edo arrubioen mokoetan. Neke sustendu gezalak itxasoa, ez are harriak basamortua. Ez du liliak udaberria uzten, ez elurrak zuritasuna. Bere sorterria neke sustendu sustraiak handituenak. Ta sarrera honen ondoren, Igor anaiari, Emeri Etxegoieni, eskatuko diogu unairen aurkezpena egitea. Zaila da pertsona hurbilagorik eta egokiagorik topatzia horretan aritzeko. Igorrek bere bilaldi egina duelako komunikazioan eta kirol munduan. Eta denok dakigun bizala, Real Uniongo lehendakaria dugu gaur egun, eta famili proiektu modura hortxari dela JK Borroka bizian. Beraz, hitza zuria da. Mi esker Txomin eta mi esker udaletxea osatzen zuten guztiei eta mi esker ere hemen zaudeten guztiei, ze egun berezia dago, unaientzat eta familia guztientzat. Nik ez dut hitz egingo, baina bai hitz egingo dut beste norbaiten izenean. Zen, azkenean hemen jendea falta da, eta sumatuko zugu nahi batzu falta ere hemen, eta horietako bat bada Lander. Orduan Landerren izenean hitz egingo dut, eta Lander da nire iloba, gure iloba, eta unaien semea, eta gaur ezin izan du hemen egon, eta orduan bere hitzak hemen jaso ditut, bera bila dizkit, zuretzat pixat arraroa izango da euskera zentzutea, baina entzungo duzu Landerri, nire hautsarekin, baina Landerren hitzekin. Orduan gutun bat daukat irakurtzeko, Landerrek idatzitakoa. Decía que daros las gracias a Txomin por tus palabras. La verdad es que lo que has dicho, yo creo que es mejor hablar de Unai por parte de otras personas que no sean de la familia, y agradecer a todo el ayuntamiento también y a todas las personas que estáis aquí reunidas por el cariño que le mostráis a Unai y por este reconocimiento. Decía que no voy a hablar yo, voy a hablar yo, pero voy a hablar en nombre de otra persona que no ha podido estar aquí y que le hubiese gustado estar y que me ha transmitido pues esta carta que voy a leer en euskera. Unai no le escucha mucho en euskera a Lander, pero esta vez lo vas a hacer. Kaixo Aita, gaur egun garrantzitsu honetan zurekin, familia guztiarekin egotea gustatuko litzaidake, baina
Ezin izan dudanez, espero gutxienez gutun honen bitartez guztiok hor nagoela sentitzea. Donosti, Toledo, Ferrol, Leganés, hantxe jaio nintzeni, Lorca, Almeria, Valentzia, Mosku, Sevilla, París, Londres, Villarreal, etxetik gertu, etxean, edo nire beste etxean, orain berriz Inglaterra, Birmingham, baina beti Hondarribia, gure Hondarribi, gure Bidasoa Baiara, gure Bidasoa Baiaran dagoen Irun, Hendaia, gure Baiara guztia eta Hondarribi batez ere. Hainbat lekutan egon gera, baina beti Hondarribira itzultzen gera, beti etxera. Leku ederra, bere alde zarra, bere kaia, bere portuarekin, gure Guadalupeko ama Virginarekin, baina batez ere, eta hori behin eta berriz errepikatzen didazu, gure betiko Hondarribiko lagunekin eta gure familiarekin. Egon zeren leku guzti horietan asko ikasi duzula badakit. Ikusi dut eta sufritut ere bai batzutan. Asko ikasi duzula badakit lanak eta erantzunkizunak balio asko baitute zuretzat. Baina hain zuzen balore horiek etxean transmititu dizkizute. Aitona Juanek, hemen ez dago gaurkorekin, Amon Ameliak, Osau Ramonek, zure nortasuna eta erakusten dituzun baloreak edo balioak horti datoz. Eta gainera Osaba Kodlok, Osaba Andonik eta Osaba Igorrek konpartitzen dituzte, beraien modura noski. Beraiengandik ikasi duzu familiak daukan garrantzia, humiltasuna, errespetua, alaitasuna bazkarietan kantatzen dugunean, elkartasuna, lana eta kemena. Noski gogoratzen dituela irabazitako finalak eta ospakizunak, eta pozez elkarri emandako besarkada handi horiek, baina buruan dut batez ere, momentu txarren ondoren erakusten duzun indarra eta kemena, beti aurrera jotzeko. Edota laguntza behar izan duten edo eskatu izuten pertsonekin edo lagunekin izan dituzun keinu ederrak. Guzti hori niri erakusten eta transmititzen saiatzen zera, eta argi daukat Hondarribin ikasi duzula. Gaur hemen ikusten duzun jende askori esker. Eskerrik asko eta zorionak eta Lander. Orain, lehen aipatu dudan bizala, tokiko gobernu batzarraren erabakia irakurriko dut. 2022ko abuztuaren 31ko tokiko gobernu batzarraren bilkuran honako akordio hartu da. Kontuan hartuz, Unai Emeri Etxegoien jaunak gaur egunera arte kirol munduan egindako ibilbidearen bikaintasuna, lehenbizi futbol jokalari modura, eta gero eta bereziki Europako talde nabarmenen entrenatzaile modura, Valentzia, Moskuko Spartak, Sevilla, Paris Saint-Germain, Londresko Arsenal eta Villarrealen, orain Aston Villa ere esan beharko dugu. Besteak beste, eta horietako batzuekin lortutako kirol emaitzen bikaintasuna, Europa Ligeko titulua 2013-2014, 2014-2015, 2015-2016 eta 2020-2021 denboraldietan, Frantziako Liga 2018an, Frantziako Ligaren Kopa 2017-2018an, Frantziako Kopa 2017-2018an, Frantziako Superkopa 2016-2017, besteak beste. Kontuan hartuz, bere ibilbide profesionalean, naiz edabideetan etengabe adierazten dituen giza balio aberatsak eta hoien artean bereziki Hondarribiarekiko duen atxikimendu estua eta ondorioz hiriaren kanpo proiekziorako duen eragin positiboa. Alkatetzari bere eskumenak betetzen laguntzen dion tokiko gobernu batzarrak, dioena entzun ondoren, alkate jaunak honakoa ebatzi du. 2022 urteko urrezko insignia, Unai Emeri Etxegoien jaunari ematea,
bere kirol bilakaeran izandako lorpen bikainengatik, adierazten dituen giza balioa beratzengatik, hoien artean bereziki Hondarribiarekiko atxikimenduztua, eta hiriaren kanpo proiekziorako duen eragin handiarengatik. Bestela esanta, en reunión de la Junta Local de Gobierno con fecha 31 de agosto de 2022 se adopta el siguiente acuerdo. Teniendo en cuenta que la excelencia de la trayectoria de Unai Emery Etxegoyen hasta la fecha en el mundo del deporte, primero como jugador de fútbol y luego y en especial como entrenador de destacados equipos europeos, Valencia, Spartak de Moscú, Sevilla, París Saint-Germain, Arsenal de Londres y Villarreal, entre otros, también el Aston Villa, y la excelencia de los resultados deportivos obtenidos con algunos de ellos, título de la Europa League en las temporadas 2013-14, 2014-15, 2015-16 y 2020-21, Liga Francesa en 2018, Copa de la Liga Francesa en 2017 y 18, Copa de Francia también 2017 y 18, Supercopa de Francia 2016 y 2017, entre otros, teniendo en cuenta los valores humanos que manifiesta, tanto en su trayectoria profesional como en los medios de comunicación, y entre los que destaca su gran apego a Hondarribia y su consecuente impacto positivo para la proyección exterior de la ciudad. Oída la Junta Local de Gobierno en su función de órgano de asistencia a la alcaldía en el ejercicio de sus atribuciones, el señor alcalde resuelve conceder la insignia de oro de la ciudad del año 2022 a don Unai Emery Etxegoyen por sus excelentes logros en su devenir deportivo, por los ricos valores humanos que manifiesta, entre los que destaca su gran apego a Hondarribia, y por su gran impacto en la proyección exterior de la ciudad. Nolabait esateko alderdi formal hori kontuan hartuta, oraintxe eskainiko dizut urrezko insignia. Eskerrik asko. Eta aipatu dugun bezala, klaro, lan pixka bat ere jarri beharko digu. Eta hortaz, Unai, zuria da hitza, eta hementxe duzu jendea zure esperua. Bai. Eskerrik asko, agurrak, akate jauna, eskerrik asko eta agurrak, korporazioari, eskerrik asko eta agurrak, eskerrik asko eta agurrak lagunei, eskerrik asko eta agurrak familiari, eta Hondarribitar guziei. Nik 3 puntutan egiten dut nire pentsaera eta bizitzeko moduz 3 puntu hartzen ditut. Lehenengoa da familia, lehengoz eta azkenez beti zure ondoan daudenak, hemen dago familia Emery, familia Etxegoyen, eskerrik asko, Izebak, Osabak, eta anaiak eta ama. Beste puntua da lagunak, benetazko lagunak, hemen daude. Zetikan lagunak, benetazko laguna dire, zu Unai zerenean, zure ondoan daudenak. Zeudenak eta daudenak. Eta ni badakit, naiz eta kanpora joan eta lagun asko izan, lagun honak ere aurkitu, beti nire lagunak, hemengo lagunak, Hondarribiko lagunak, eskolan gedenean lagunak, futbolan jolazten gedenean lagunak, horiek mantentzen ditut, eta horiek badakit familia bezala nire ondoan daudela. Eta hirugarrena da jaioterria, nondik gatozen. Sentimenduak, emozioak nondik gatozten.
eta hiriko jendia nola zuri ikusten zaitun. Hemen nahi zu nahi. Emeri ere bai, Etxegoien ere bai, baina unai. Eta jaioterria nik men Hondarribi, niretza ze nahi duen esan, nik kanpoan agonia etotzen zen Hondarribira da itxaso ikusi, mendia ikusi, portura joan, kale zaharra etorri, hor sentitzen ez pakian, eta hor sentitzen ez behetan unai. Eta gero da, zer den niretzat Hondarribia edo Bidasoa, Irun, hemen dago alkate jauna ere bai, Irungo alkatea, eskerrik asko. Eta nola gure jaioterria zaintzen dugun, eta saiatzen geren denon puntua bakoitza bere karakteristirekin laguntzea. Eta nik ere, Hondarribia aldu danean, aldu den guztiarekin, saiatzen naiz laguntzea. Eta familia lagunak jaioterria, eta zer egiten duzuzu nahi? Nerea da futbola. Unai Emeri Etxegoien, Alza Birto, Etxeberria, Esposito, Arozena, Koldo, 8 zein da. Falta zait bat, ezin dut egin pelikula hori. Bueno, 7 dira, eta uste dut ondo esanak, ez? 7 pizkat. Baina, numeruan, ez? Dago lerego, bueno. Unai Emeri Etxegoien, Alza Birto, Arozena, Espetarte, Esposito, Etxeberria. Bueno, hor gehitxiko naiz. Bai, bueno, gero izango dugu ize, bai. Eta hortikan, familia, nola elkartu zen Emeri Etxegoien. Emeri, ez dakigu, guk ere ez dakigu, egitaz nondi datorren. Inglaterratikan, Frantziatikan, azkenian hemen Mendelun gelditu ziren. Hala da? Mendelun. Eta Mendelun, familia Emeri, gu dugu batzuk Irun aldera juntziran, beste batzuk, Hondarribia aldera. Eta nahita, Juan Emeri, ezagutu zune ama, Emeri Etxegoien. Orduan, hor hasi zen gure lau anaiak gero jaiotzeak, Emeri eta Etxegoienekin. Eta zer eman didan niri Emeri familia? Batez ere, nahita, Juan Emeri, bere seriotasuna eta bere erresponsabilitatea lanean. Eta zer eman dine ama? Karakter, bere karakterra. Karakter ona, ez txarra. Eta azkenian hortikanik nora jo naiz, futbolera. Bai nire aitona futbolan jo zuen da Unionen, baita nire aita futbolera izan duzen baita da Unionen eta gero beste zalde batzutan, nire osaba Roman, bago izan bere bizita indio dago residentzia ezin izan dut hori, jamak edu urte baina dagoela pixkat 21 urtekin, bero joan ez ikustera, honez berekin baita ordila. Eta zer eman dit? Eman dit, bilen artean eman didate responsabilitate eta kompetitibo izatea. Hemen nagonean naizu nahi, hemen nagonean naiz nire bihotza da diferentia, hemen ez naiz Emeri, hemen ez naiz coach, hemen ez naiz manager. Baina kanpora joan izatea, 24 urtekin atean gitzen, Hondarribian hasi gintzen futbolean jolasten, zoik bezala, Mikel Jauregin entrenadoriakin, eta gustora jolazten genuen, bardoan ez genuen pentsatzen profesionalak izatea. Hortik Donostia joan ditzen, ez nuen Reunionen jolastu, beti izan dutuz, ze pena ez pasa Reunionetik jolastetikan, saltu inun, eta Donostia joan ditzen, 10 urte joan ditzen Donostian reala jolasten, baina 24 urtek izan ziaten, unai, zure bizitzamen, ja futbola bezala bukatu da, ate basea kanpora. Orduan hartu nuen baloi bat, hartu nuen poltsa bat, eta atera nintzen. Eta orduan, zer egin nun? Hori izan duzen Emeri eta Etxegoien. Bien artean, eta nik nire pertsonalitate bi laguna horiekin aita eta Marianekin, saiatu ditzen, horre ateratzen. Eta futbola esan du da eman dira niri errekonozimendua berrian, baina errekonozimendua berrian ez da bakarrik futbola zer lotu dudan, baita da nola nahi zen. Zer dinen dakit hemen Hondarribia ere, jendiak ikusten nagoen bezala, naiz, zer da, pertsona normala. Hemen agonian pertsona normala da naiz. Baina, kanpoan agonian, sentimenduak eta emozioak oso importantia dire. Eta sentimenduak eta emozioak zure buruak kontrolatzea oso zaila da. Eta urrengo puntua zein da, kompetitibo izatea. Gauden mundu batean,
nahi baduzu aurrera atera, batipa segun zelan lanean, futbolan oso kompetitiboa da, hemen da baita ere Jose Mari Olazabal, baita guretzat oso garrantzitsua Hondarribiko historian, eta kirolekin ere bai, badaki. Eta orduan hori izan barzera, ez badaukazu zure ranbaren karatera, eta eitaren responsabilitatea ezin izango zen. Eta egia esan, oso pozik nago errekozimendu honekin, oso pozik nago nire futbol arloan nola eman duten aurrera. Lagunak dauzkat hemen, familia, batipaz familia beti egon duan nirekin, lagunak ere bai. Eta nik ez dut aztuko nola egon diren nirekin, jolazten finalak Sevillarekin, jolazten finalak Paris Saint-Germainekin, jolazten finalak Villarrealekin, tot dire bidaile duten nirekin. Hondarribia zagon representantiak lagunak eta familia, zuen beste ezin izan etorriak, eta bodek nire onduan egon dira. Eta hor egitan topatu dut zer den familia, zer den lagunak eta zer den jaioterria. Eta badauzkat anekdota batzuk, eta bat da Iñaki Nikolanenekin, hor dago. Iñakik egun batean hitz egiten, zer den bizitza, futbola, non nagon, zer den jaioterria, Hondarribia, La Unión, Real Sociedad. Eta nik esan nion, Iñaki, zu bizikletaz ibiltzen zara, asko eta gustora. Zu bizikletaz profesional izango bazila, eta Euskaltel taldean egongo bazina, nik izango ditzen Euskaltel Iñaki Nikolaren. Eta zuk, juten bazinean, Holandako ekipu batera, ni izango ditzen Iñaki Nikolaren zalea. Eta hortik aurrera, beti izan diren nire zaleak. Naiz eta gure bihotza izan, beudek eta nik, Hondarribia, erreala, gure erreala. Beti nik hemen nire bihotzan dakat erreala. Eta gero, nire bihotza izan du da, esan duen bezala nahiak, Igorrek, esan du da Lorca, esan du da Toledo lehen, gero esan du da Ferrol, gero esan du da Lorca, jolari bezala, gero esan du da Almeria, gero esan du da Valencia, gero esan du da Moscú, gero esan du da Sevilla, gero esan du da Paris, gero esan du da Arsenal, gero esan du da Villarreal, eta hain da Aston Villa, eta nire bihotza puska bat daka talde bienak. Baina batipat da hemengua, Reala, Hondarribia, eta nire lagunak badakite bain, Real aurka joaztu dutenean, naiz eta beudek Real zaleak izan, zatu dute gaur unai emerekin gaude. Eta hori da familia, hori da lagunak, hori da egitazko elkartasuna hartzen duguna. Eta nahiko nuke bukatu, berriro ere eskertzen, eta berriro ere zaten, etortze zein bakoitzean, Hondarribian disfrutatu udan hondartza, Hendaiak hondartza, Juan Mendira, eta horretuko ez beti momentu honetaz. Baina gu dugu hemen, ohitura batzuk ditugu hemen Hondarribian. Bueno, Hondarribian, leku gehiota, hemen Hondarribian. Eta da, normalian, niotortzen zen bakoitzean, familiaekin baskari bat egin nahi dut. Etortzen ezenean, baita lagunekin baskari bat egin nahi dut, refari bat, eta bukatzen dugu kantatzen. Eta ni uste du gaur, Koldo, familian artista dena, etorri da prestatuta. Eta gainera anekdota da kontatuko dut. Momentu txarretan, nire momentu txarretan, esan ditut momentu txarra eta hortik aurteratea naiz, eta bat esan duzen, PSG-ekin Bartzelonari lauta utzi hasi ginen itxian, Champioko eliminatoria batian, bero gero Bartzelonan 6 bat galdu genuen. Eta hori esan duzen momentu oso gogorra, eta ni beti momentu gogorretan hegazkinean jartzen dituen euskal kantak. Tortze ditza etxera, momentu gogorretan jartzen dituen euskal kantak, eta ahitzen dituen hegazkinean egote ditzen ahitzen euskal kantak. Gaur, hori egun bezala, lagunekin bezala, familiekin bezala, bezala Koldo, etorri, eta nahi dunak gurekin kantatuko dugu, txoriak txori! Laxari hor da hola. Kantu hau ere zerkia da, bihurtu da, ere zerkia da, ritmo bat. Eta zugoria. Euskal Herriko zela guztietan.
Kanteko dugu orduan, gustora. Baina kantatu denak, lasai. Bueno, bota, hasiko gara zari, zuri hasiko gara. Egia izango zen, ez zuen alde egingo. Oak ebaki banizkio, egia izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. La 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 la. Hortziko dugu. Azkenik, oandea gutxi jakin izan nun Lutxo Apaiza Guadalupekoa juntzela, indun relazio oso ona berekin, egiaz pertsona oso italiatik etorritakoa eta balore asoko pertsona, eta junda, ez? Junda Lutxo. Nahi du beretzat baita horretu. Eta batipat horretu Ama Guadalupeko. Gora Ama Guadalupekoa! Gora! Gora ondaude bia! Gora! Momentu unki garriak biziko genitxola bagenekien, baina ez genekien nolako ziren. Hain zuzen ere, San Pedro eguneko elkarrizketaren barrenen hori ere sartu zen, Ama Guadalupekoaren aipamena, eta ben askotan aipatzen dugun bizala, Ama Guadalupekoaren presentzia hortxe gure artean. Bueno, oain ja, ekitaldi honen bukaerara aiatzen ari gera, aipatu dugun bizala eskatuko diegu korporazio kideakeri unairekin batera, onara hurbiltzea argazki egiteko, eskerrik asko, ondo pasatzen ari gera, eta segituko dugu orain ondo pasatzen.